Gala batzuk jakingo zenuten, lehenagotik ere, existitzen zela benduma hori, Oiartzundik gertu, Gurutze gora eta bera, aldapa bukaeran, hor daukate, Lurdesek eta Joluis Usurisek bere bilduma eder eta kusgarri hau, hau ez, baina hau zati baderan. Ez dakitzen bat urte dira, beraiek kontatuko dute hori, urte asko direla bai, hau ezin da derretente osatu, noski. Bilduma ederra, baina lehen komentatu edo horretekin biltzarien histori hori ez, kolezionismoa edo batzuek biltzen dute beraientzat. Baina, kaso honetan, bildutakoa konpartitu nahi izaten da, 109. erakuskera. Antolatzen dutela, milaka ikusleek ikusi dutela, disfrutatu dutela, ikasi dutela, hauek eginda osatutako bilduma honekin. Ikusteko musika du bildumak izena. Pentsatu zuten, Oiartzunen zer egin eta pentsatu zuten, ba, espazioa dutuen hartuta eta bilduma txiki xamarra erabili behar zela eta artearen aldetik hartzea erakusketa hau eta orduan horregatik etorri zen entzuteko artea edo artea entzuteko. Hori, joku hori egia da, hori komentatu dute horien arte behintzat, hemen nerekin ikusi eta egon diren gehienak, ez? Hau, soinu presna erakusketa, baina arte erakusketa bat ere bada. Nik uste eta askoz gehiagoa dela, ez dala bakarrik arte ikusteko erakusketa. Nik uste munduaren alderdi batzuk ere ezagutzeko erakusketa dela. Eta ez bakarrik musika. Eta ez bakarrik artea. Ez hemen sinismenen mundu bat, no? Ez? Simbologia, erritoak eta... Soinu tresna horiek badute adierazten dute guzti hori. Claro, adierazten dute bereziki, gero beraiek ondo esplikatzen bali bali dute, mana-mana, zer esan edu bakoitzak zein dan fertilitatearen simbologia, zein dan gazte egia edu izateko erritoietan egiten duten guztioietan, erritu guztioietan, damorra hauekin lotua daude ez. Erriko bilerak fertilitatea esan dut, baina baita ere usta honak eskatzeko eta guztiak egiten daude. Orduan, nik uste dut mundua ezagutzeko ere modu bat da. Mundua ez da bakarrik paisaje bat, paisaje bat dira, bai, eta musikak eta dantzak, baina baita ere guzti hori. Oiturak ere hor daude, horri bakoitzak izan dituen oiturak eta. Eta, gero ja beste alde batetik, bai, guretzat ere interesgarria da ikustea, ba, hauen artean, batzuk gure soinu tresnekin ere, nolabaiteko lotura ere badukate. Zeta kultura badute beti alderdi hori, badute beti osagai hori ez unibertsala dena, eta unibertsala dena, ba, gero toki bakoitzean partikularra egiten da, eta hori ere atzematen da hemen zenbait soinu tresnetan. Nik uste, ja, bestenik ez da esan behar. Zuek zehozare galdetu nahi bali mali ez dute, galdetu, bestela, jo creo que, zota, vosotros un poco ya, aprovecharnos de que estáis aquí,